askorien azatrebitzen ez da poemak erakustia azteko handia gelitzen zaielako. Osa ez dute irakurri liburu bat azkeneko urtean, 2025 guztian, ni jartzen diet imaginatu soneto bat, eta ez esango dute, oso polita. Asko pastan da, geho, baiteren nire amak eta lagunek eta esan diate, ez nire poesia ez dutela baloratzen, beste gabe, esaten dute ziela kapazak ulertzeko, ez dutela kapazak baloratzeko, zela kapazak atela gaitasun hori. Orduan egia da poesia, nire poesia behintzat askoz publiko murriztuago daka. Eta zerbait argitaratuko banu, ojala, baita ere badakit oso publiko murritzaukiko lukela. Baiko gustatuko leakela, askotan zago gustatuko zian ontaz bizitzia, mino, lehenengo gauza ez jut, ni honek ez dakare honikan fiabilidadean ere buruan gana ber, oiek bateko zen edo ez, ekonomikoki ere bai ez, estabilidade ekonomiko hoi, denak nahi dugu dira ber, hola, izango zen modua edo ez, eta borraka handi badak horrekin bai. Zesa, aldi berean nahi dut, mino. Ze momentutan utziko luke izatea joi bat, ez? Nahi duten ahitez. Ze azkenean, nahi tortzazkien ideiak da guztua nahi tutelako inta, itean tutelako atetzen olako, mino. Galdean inposatua, santzu, baita ez.